Baliabide urriak daukaguz, eta egunero xahutzen duguz. Gure lurra ez da mugabakoa, baina gure zaborraren poltsaren pixua geroz eta handiagoa da. Gure etxeko hondakinak gaika berezi ostean, edo txarrago bereizi barik, edukiontzi batean ipini eta ahaztu egiten gara. Nora doaz, zabortegira, erraustegira, zeo zer birziklatzen da, ez deusku ardura. Benetan ez deusku ardura? Berrizen pentsakera hori aldatu egin gura dugu. Gure zaborraren erantzule izan gura dugu. Ez dugu bestaldera begiratu gura. Berriziklatu egingo dugu. Zer da berriziklatu? Berrizen hondakinak tratatzeko sistema berri bat abiarazi nahi du. Berriziklatu deitu duguna. Zertan datza? Etxean hondakinak gaika bereizten ditugu. Plastikoa, beira, papera kartoia eta zabor organikoa. Eta azken honek dauka tamaina eta pisu gehien, baina tratatzeko erraza da, biodegradagarria delako. Para eso, vamos a separar los residuos orgánicos en este cubo marrón. Zabor organikoa kontu handiz banatu beharko dugu. Konpostatzen ez dan hondakin ez egokia botatzen badugu, prozesu osoa kaltetu daikegu. Horregaitik, berziklatzen ez diren osagaiak errefusa dira. Ezin duguz tratatu eta beste poltsa baten jarri beharko duguz. Gero, baztertu dugun hondakin hori bakarrik helduko da zabortegira. Gogoratu, olioa biltzeko edukiontziak jarri ditugula. Hondakinen potoa bete ondoren, kaleko ate aurrera aterako dugu. Eta bertatik, udaletxeko langile batek jasoko du, uztu, eta berriz ere bere tokian jarriko du. Ordutegia eta maiztasuna denon artean erabakiko dugu. Erabiltzaileak potontzia berriz ere bere etxera eramango du eta horrela prozesuari berriz ere hasiera emango dio. Los residuos orgánicos que se recogen así son de gran calidad para poderlos tratar por medio del compostaje. Este es un proceso natural cuyo resultado es esa materia oscura, limpia, con olor a bosque, que se llama compost. Eso es lo que haremos en la planta de compostaje de Berrizburu. Tratar los residuos orgánicos domésticos mezclados con restos de poda y jardinería, para completar el proceso y convertirlos en compost. Gure hondakinak ongarri bihurtu dira. Naturaren zikloa itxi dugu. Berziklatu egin dugu. Zein onura dakartza berriziklatu? Sistema honen bitartez, hondakin gutxiago ateratzen dira berriztik, zabortegi edo erraustegira bidean doazenak. Guk gure hondakina tratatzen ditugu, guarduratzen gara. Gainera, udalak ordaindu behar dituen garraio, zabortegi tasak eta abar merketzen dira. Ontzia, etxe inguruan jasotzen dugunez, erosoa da. Además, generamos empleo, haciendo nuevos contratos. Prozesua naturala eta garbia da. Mikroorganismo askoren parte hartzearekin eta temperatura, aireztatze eta zetasun baldintza zehatz batzuetan materia organikoa deskonposatu egiten da. Mantenugai ugari dituen sustantzia ilun bihurtuz. Prozesu honek ez du ezkerik, ez usainik, ez berotegi efektu duen gazik sortarazte. Komposta berrizko hortuetan eta landetan botako. Olan ongarri kimiko gutxiago erabiliko dugu. Lurre monkorrago izango da. Landariek osasuntzu hauek. Nola izan berriziklaturen parte? Berrizdar batzuk jada berriziklaturen partaide dira. Euren etxeetan, baserrietan, hortuetan konpostajea egiten dabelako. Institutuko ikasleepe autokonpostajea egiten dabe. Orain, herriko familioi aukera hori emon gura deutzuegu. Ibilbide barri hau abiatzeko 50 familia voluntario behar doguz. Proiektu honetan parte hartu gura badozu, izena emon udaletxean. Edozein zalantza edo galdera badozu, deitu lasai. Gure lurraren alde egingo dugu. Ahalegin kolektibo bada. Guztion artean ingurumena hobetu eta zaintzeko. Anima zaitez, egin berriziklatu!